Kaixo, ariketa honetan ematen digute zein den lurraren masa eta ihes abiadura gainazaletik. Eta galdetzen digutena da zein den lurraren erradioa eta gero gravitatearen intentsitatea puntu horretan, bai, gainazalean. Ilargiaren erradioa, bale? Orduan, horretarako hartu behar dugu kontuan beti bezala eremu gravitatorioa eremu kontserbakorra dela, hau da, energia mekanikoaren aldaketa zero, hau da, energia mekanikoa konstante mantentzen dela, bale? Eta hori da aplikatuko duguna. Ilargiaren eraginpetik ihes egiteko, hau da, iristeko puntu infinito honetaraino nun energia potentziala zero den, zeren bertan finkatu dugu energia potentzialaren zeroa, ordan, puntu honetan iristea gutxienez abiadura zerorekin. Abiadura handiagorekin iristen baldin bada, ihes egingo du, ordan. Hau da, ihes abiadura minimoa. Orduan, esaten duguna da, hemen daukan, infinituan daukan energia mekanikoa izango dela gainazalean daukanaren berdina. Infinitora iristeko energia potentziala infinitoan zero da, eta energia zinetikoa izango da zero, zeren gu planteatzen dugu iristea gutxienez zerorekin, zero abiadurarekin, orduan energia mekanikoa infinitoan zero da. Eta hori izan behar du gainazalean daukan energiaren berdina. Gainazalean daukan energia mekanikoa izango da energia potentziala gehi zinetikoa. Hau da, potentziala izango da minus G, ilargiaren masa bider gorputz horren masa, zati R, ilargiaren erradioa. Gehi energia zinetikoa izango dela bat biren, M bider ihes abiadura berbi. G ezagutzen dugu, ilargiaren masa ezagutzen dugu, ilargiaren erradioa ez dugu ezagutzen, ihes abiadura ezagutzen dugu, beraz ezagutzen dugu dana ilargiaren erradioa izan ezik. Eta badakigu, guzti hau batuta dela zero, masak simplifikatzen dira, eta hemendik posible daukagu RI ateratzea, bale? Eta RI izango da, hemendik kanporatu, 2G bider ilargiaren masa zati ihes abiadura berbi. Guzti hori horrela izan da, ilargiaren masa gelditzen da 1,76 bider 10^6 metro. Ezagutzen dugu erradioa. Behatalean, galdetzen digute ea gainazalean zein den eremuaren intentsitatea. Orduan, definizioa da Newtonen gravitazio unibertsalaren legea unitate masari aplikatuta lortzen degula, definitzen degula eremua, eremuaren intentsitatea, orduan, G berdin G bider ilargiaren masa zati distantzia hori berbi, ordezkatzen dugu, eta da 1,6 Newton kilogramoko edo 1,6 metro segundu karratuko. Ados? Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuen. Gero arte!